Izan genituen arazo batzuk errepikatzea edo arrisku hori behintzat gauzatzea. Arratsalde on, eguraldiari buruz geroago arituko gara sakonago, lehenago baina baditugu bestelako berri batzuk aipatzeko. Amaitu da foro sozial iraunkorraren bidea. Gatazkaren ondorioen konponbidean aurrera pausuak emateko asmo sortu zen duela 10 urte eta markada bat igarota foro sozialaren fasea bukatutzat ematea erabaki du. Iazko ekainetik zabaldua zuen barneko eztabaida prozesu bat eta horren emaitzaren berri datorren larun batean emango dute Durangon egitekoak diren ekitaldi batean. Eztabaida prozesu horretan foro soziala osatzen duten 17 entitateek eta foroan parte hartzen duten herritarrek ondorioztatu dute aurrera pauso esanguratsuak eman dituztela. Bestalde, fiskaltza ez dator bat Pablo Llarera Auzitegi Goreneko magistratuaren tesiarekin. Izan ere, sedizio delitua indargabetzen eta dirua bidegabe erabiltzeko delitua murrizten duen legea indarrean sartu arren, Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohiari, dirua bidegabe erabiltzea ez ezik desordena publiko larriak leporatu alzaizkiola uste du. Ministerio Publikoak helegitea jarri dio Puigdemonti sedizio delitua erretiratzen dion Llanera epailearen autoari. Halaber, Toni Comín eta Clara Ponsati kontseilari horien kontrako atxilotzea aginduan desordena publiko larrien delitua gehitzea ere eskatu du. Gurean, Josu Etxaburu gure eskuko bozeramaile izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa eta Euskal Herritik gaia nola segitzen ari diren galdetu diogu. Ez dakigu zer gertatuko den, baina kontua da Europan ere jartzearena begi hori, eta ikusgai egotea zer gertatuko den, alde batetik Europako esparru hortan, eta gero Espainiako estatuak bere indar guztiarekin nola erantzungo dion, jarraitzen ari gara, nola ez, eta gero zer nolako birmoldaketak egiten ari diran, baina baita ere zer nolako birmoldaketak egiten ari diran, desordenak edo deitzen dioten horren harira. Ea horrek askatasun eskubideari ere zer nola ikutu dezakeen. Beraz, kezkapuntu batekin ere hortik ari gara ikusten. Igerilari bat eta 2 ertzain erreskatatu dituzte Kontxako badian. Nautikoaren parean igeri egiten ari zen pertsona batek laguntza eskatu du eta 2 ertzainek uretara jauzi egin dute. Azkenean 3 erreskatatu behar izan dituzte. Udaleko iturriek zabaldutako informazioaren arabera, nautikoaren parean igeri egiten ari zen pertsona batek laguntza eskatu du eta inguruan zeuden 2 ertzainek uretara jauzi egin dute. Eta ekonomia arloan pentsio reformaren kontrako mobilizazio handia espero da biharko Baionan. Frantziako sindikatu nagusiek lanuztea deitu dute biharko eta labek ere kaleak hartzeko deia luzatu du. Besteak beste, pentsio adina 74 urtera handitzea proposatu du Frantziako gobernuak. Maite Ubiria. Aurreikusten da oso mobilizazio handia, kontutan izanik sindikatu guztiok bat egin dutena greba horrekin. Azken hamarkadetan hainbat erreforma egin dire eta nik esan nuke bihar emango den mobilizazio eguna segurazki parekatu daiteke 2010ean gor ministroaren erreformaren aurka izan zen mobilizazioarekin. Orduan ere sindikatu guztiek deitu zuten mobilizaziora eta milioi bat langile atera ziren karriketara barne ministeritzak emandako datuen arabera. Lan gatazketan bestalde, Bizkaiko metalgintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte lan itunaren negoziazioaren harira 2022ko grebetan parte hartzeagatik. Ertzainak jarritako salaketak medio. Goiz honetan, 5 grebalarik deklaratu dute Durangoko epaitegietan. Inputazio guztien atzetik esan behar dugu argi eta garbi montai polizialak daudela, ertzaintzaren aldetik. Eta hori egiten bada, babesa daukalako ertzaintzak hau egiteko, eta erabaki politiko bat dagoelako atzean. Eta erabaki politikoa da, edozein gatazka, lan gatazka edo langileen gatazka edo langileen borroka kriminalizatzea.
Eta ingurumenari dagokionez iragarritako urratsak egiten ari dira ekotopaketen bultzadaz ekologismoaren bueltan antolatu zirenak. Irail hondarrean eta urri hasieran Portugaleten egindako topaketetan lan dinamika bati ekitea erabaki zuten eta atzo aurkeztu zuten Donostian jauzi ekosoziala. Pobrezia eta xahuketa energetikoaren kontrako hainbat ekintza egingo ditu dinamikak, udara bitarte lehena, otsailaren 17an eztabaida zabalduko dute ondoren, dinamikak hartu beharreko forma. Euskal ekologismoan jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat ematea, ez? Hortik ere bere izena, bi zentzutan, jauzi ekosoziala, batetik ekotopaketetatik orain kaleetara jauzi egin nahi dugulako, ez? Elkartu ginen ekotopaketetan Portugaleten eztabaidatzeko zein zen ekologismoaren problematika, bai mundu mailan, bai Euskal Herrian, eta erabaki zen horri segida eman bat zitzaiola tresna baten bitartez, ez? Bueno, hori da jauzi ekosoziala, beraz erraten genuen bezala, ekotopaketetatik orain bagatoz kaleetara, bagatoz ekintzara, eta jauziren bertze zentzua leheno aipatzen genuela, ez? Hego Euskal Herrian bertze mugimenduetekin alderatuta ekologismoak, ez du izan beharko zuen segurazki erantzuna edo antolakuntza maila, eta uste dugu hortan ere jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat emateko garaia dela. Eta topaketez gabiltzala, euskaltzale independentisten topaketak antolatuko ditu Euskal Herrian euskarazek udazkenean. Eta Euskararen Errepublika eraiki nahi duten horiek guztiak batzea izango da helburua. Asteburu batean egingo dituzte eta 2 egun iraungo dute. Euskaltzale eta independentistek elkarrekin pentsatzeko elkargunea izango dira topaketak. Eta turismoa pandemia osteko ekonomia berreskuratzeko alor oso garrantzitsua izan da Euskal Herrian. Bestelako turismo mota bat jasangarria eta irisgarria da. Nafarroako zein EAeko gobernuak azken urteetan indartzen ari diren formula. Gaurtik hasita igandera bitartean Madrileko Fiturren nazioarteko turismoaren erakusleioan parte hartuko dute beste urte batez Nafarroak eta Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak. Mundu mailako turismo feriari garrantzitsuena bada Fitur gaur Madrilen IFEMA esparruan estreinatu dena. Gaurtik igandera bitartean 130 herrialde egonen dira hemen haien turismoa esposatzen eta 8.500 stand baino gehiago aurki daitezke hemen. Haien artean Eusko Autonomi Erkidegokoa eta Nafarroakoa bisitatu dugu. Amaitu da foro sozial iraunkorraren bidea, gatazkaren ondorioen konponbidean aurrerapausoak emateko asmoz sortu zen duela 10 urte. Eta hamarkada bat igarota foro sozialaren fasea bukatutzat ematea erabaki du. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion ze aska hutsari. Lan gatazketan bestaldetik aipatu dugu ere, Bizkaiko metagintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte lan itunaren negoziazioaren harira, 2022ko grebetan parte hartzeagatik ertzaintzak jarritako salaketak medio. Goiz honetan, 5 grebalarik deklaratu dute Durangoko epaitegietan. Bizkaiko metalgintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte lan itunaren negoziazioaren harira 2022ko grebetan parte hartzeagatik, ertzaintzak jarritako salaketengatik. Besteak beste, agintarien aurkako atentatua eta desordena publikoa egotzi diete.
Azaroan batek deklaratu zuen, urtarrilean beste 7 eta otsailerako beste bat deitu dute. Hala, babesa adierazten daian, Comisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, CGT eta CNT sindikatuek auztegien atarian protestak egin dituzte egunotan. Sindikatuek salatu dutenez, Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak grebak kriminalizatu nahi ditu. Halaber, mobilizazioetan ertzaintzaren jarreraz ohartarazi dute kolpeak, leporatzeak eta poliziaren azpijokoak jaso dituztelako. Esan bezala, otsailean beste langile batek deklaratu beharko du epailearen aurrean eta sindikatuek salatu dute Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak grebak kriminalizatu nahi dituela. Eta alde batetik gogoratu nahi dugu, nola, guztira orain arte 8 langile izan direla epaitegietatik pasatu direnak, baina beste zitazio bat heldu da otsailerako eta horrekin ja 9 izango dira. Badakigu esperientziagatik ez direla hor geldituko. Inputazio guztien atzetik esan behar dugu argi eta garbi montai polizialak daudela. Ertzaintzaren aldetik. Eta hori egiten bada, babesa daukalako ertzaintzak hau egiteko, eta erabaki politiko bat dagoelako atzean. Eta erabaki politikoa da, edozein gatazka, lan gatazka, edo langileen gatazka, edo langileen borroka kriminalizatzea. Petronorreko langileek mobilizazioak hasi dituzte lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko. 88 orduko lanuzteak aurreikusi dituzte urtarrilerako eta gaur protesta egin dute Bilbon. Petronorreko langileek joan den asteazkenean mobilizazioak hasi zituzten lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea eskatzeko. Izan ere, 2019tik lan ituna iraungita eta soldata eta lan baldintzak izoztuta dituzte. Enpresak esan dau soldata bezala izoztuta jarraitzen duela lan elkarrizketa, eta oraingoz beraien zain gelditzen gara ea noiz nahi duten hitz egin eta zerbait eskaintzeko duten. Lanuzteak arrakastatsuak izan dira sindikatuen iritziz, naiz eta enpresak gutxieneko zerbitzuak ezarri. Grebarako eskubidea guztiz urratuta daukagu azken urteetan, jartzen diren baldintzak oso gogorrak bihurtu dira, eta azkenengo greba batzuetan ia 100% egon beharra dago. Bakizu hemen lan ikuskaritzak eta abar jartzen dizkiguten lan kontuak eta kargak oso gogorrak direla. Asteazkenean protesta egin dute Bilbon, non 300 behargin baino gehiago elkartu diren. Bertan salatu dutenez, azken 4 urteetan aparteko ordu asko egin dituzte. Zehazki 100 egun bezain beste. Horri gara ona gaur salatzera egiten diren ordu estra guztiak, azken urteetan, 4 urteetan ia 200.000 ordura heltzen den enpresa batek egiten dituen ordu guztiak. Batzordeak deritzo onartezina dela lan ikuskaritzak egoera hori albidetzea. Urtez urte lan ikuskaritzak enpresaren aurka 3 edo 6 milioi euro arteko isun administratiboak ezarriarren, langileen ustez hori pagotza da. Tartean, Petronorrek 300 milioi euro baino gehiagoko irabaziak izan zituelako 2022an. Eta horrek sortzen dituena da, ikusten dela, bastala banatzen hemen. Batzuk asko irabazten dute, eta beste batzuk izoztuta jarraitzen dugu. Eta aparteko orduak murrizteko gutxienez 15 langile gehiago kontratatu beharko lituzke enpresak langileen esanetan. Gutxienez 15 gehiago beharko ziren, azkenengo lan hitzarmen honetan 10 pertsona kaleratzen dira, beraz horren beste gehiago beharko lirateke, 25 ja da. Eta gizarte arloan jauzi ekosoziala sortu dute pobrezia eta xahuketa energetikoaren kontrako hainbat ekintza. Egingo ditu dinamikak udara bitarte lehena otsailaren 17an. Eztabaida zabalduko dute ondoren dinamikak hartu beharreko formaz.
energia berriztagarrien lehenengo lurralde plan sektoriala onartu behar dute eta horren ondoren eman behar dira berriztagarrien instalazioak eraikitzeko baimenak. Hori aldarrikatu duela sindikatuak ohar baten bidez eta Eusko Jaurlaritzari eskatu dio plan hori onartu arte itxaroteko baimen gehiago eman baino lehen. Izan ere, azaldu dute plangintza horrek zehaztuko duela instalazio horiek non eta nola eraiki ahalko diren. Atzo Jaurlaritzak Arabako Labrazako eta Azazetako parkeek ingurumen inpaktuaren adierazpena jaso dutela iragarri ondoren egin du eskaera sindikatuak. 2023 hasi berritan energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2030erako 40%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurreikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Azazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetxe dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu Aixindarrek beste parke eoliko bat eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa. Bestalde, ozono geruza berreskuratzen ari da eta berotze globala moteltzen lagun dezake. Izan ere, ozono geruzarako kaltegarriak diren substantzia kimikoen 89% mundu mailan pixkanaka desagerrarazteari esker, geruza berreskuratu eta klima aldaketa moteldu egiten da. Jon Matxain ikertzailea da, EHUko kimika teorikoko taldean, eta ozono geruzaren berreskurapenaz aritu zaigu gaur. Kontuak Europan eta nahiko berreskuratuta dago. Eta zati kaltetunetan, Artikoan eta Egopoloan urtean zehar berreskuratze tasa oso altua izan da. Horrela, esaten digute honetan adituak direnak, ez? Iparpoloan 2025erako berreskuratuko dela martxa honetan eta Egopoloan 2076erako. Baina zenbaki zehatzik eman gabe esan dezakegu bidea oso positiboa dela. Eta Arabako hiri hondakinen kudeaketari buruzko 2021ko datuak kaleratu ditu Arabako Foru Aldundiaren hondakinen behatokiak. Datu horiek aztertu ditu Gasteizero Zabor taldeak eta ondorio argi batera iritsi da. Etxeko hiri hondakinak atez-ateko sistemaren bidez biltzea da sistemarik onena. Arabako 51 udalerrietatik Kripanik bakarrik lortu du 2025erako zaborra bererabiltzeko eta birziklatzeko ezarrita dauden helburuak betetzea, hala atez-ateko sistemarekin lortu du hondakinen 55% biltzea. Gaur egun, Eltziegon ere martxan da atez-ateko zabor bilketa eta Burgelun esartzeko asmoa dute. Arabako hondakinen behatokiaren datuen arabera, 2021 urteak berretxe egin du azken urteotan behatutako joera. Hondakin nahasiak gutxitu egin dira
eta gaikako bilketak gora egin du baina motel. Izan ere, azken 5 urteotan hondakinen 6% igaro da bilketa mota batetik bestera eta lurraldeko udalerrien ia erdietatik gaikako bilketa 40%tik behera dago. Nafarroak bere eskaintza turistikoa aurkeztuko du asteazken honetan Fiturren, bestelako turismoa lelopean, ikus dezagun. Du arazo teknikoak ditugula, beraz aurrera jarraituko dugu eguraldiarekin, izan ere Eusko Jaurlaritzak erabaki du osteguneko 9 arte luzatzea alerta laranja. Nafarroako gobernuak berriz beltzago ikusten du panorama eta bihar 6 arte utziko die neurri bereziei eskualdearen erdialdean eta isurialde Atlantikoan elur gehiago espero derako. Pirinioetan biharko 12 arte luzatuko dute. Agerraldia egin du Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak. Arratsalderako prezipitazioak etorriko dira berriro eta arratsalde iluntze gauean zehar elurra etorriko zaigu berriro. Eta elurra egingo du gutxi asko 400 metrotako lerro horretaraino. Bihartik aurrera egoeraren aldaketa bat izango da. Elurtea gelditu egingo da eta baliteke gero bihar egunean zehar arratsalde partean edo lurraren ordez euria etortea. Baina bai egunean zehar egongo da temperatura aldaketa bat, hego haizeak joko duelako eta hego haizeak giroa berotu egingo duelako. Baliteke barriro ere erreketako, ibaietako ur maila gora etortea eta atzo izan genituen arazo batzuk errepikatzea. Esan bezala, elurra akartuta esnatu den lekuetako bat Gasteiz izan da. Hainbat zentimetrotako elur kapa eratu da Arabako hiriburuan eta bertan Nerea Garzia lankidea izan da ikusi. Elurra Arabara eta Gasteizera ailegatu da eta egun ikaragarria da elurrezko panpina egiteko edo elurrarekin jolasteko. Bai, baina lan egin behar dugunontzat ez da hain egun zoragarria. Eta gehien kezkatzen gaituena da nola heldu lanera. Batzuek garraio publiko hartu dute eta beste batzuk ausartu dira bizikleta hartzera. Oinez, zere nik bizikletaz joaten naiz eta orain ezin da bizikletaz joan. Normalean oinez joaten naiz, Gasteiz txikia da eta leku guztietara oinez joan zaitezke. Gure autobusa ondo iritsi da, 9:00 eta 4:00 atera da, eta ez dugu arazorik izan. Ez ere, bizikletaz joateko edo arazoak, goizetan egoten dela bidegorria pixka bat elurtuta eta, baina bestela ondo. Lanera etortzeko arazoak izan ditut kotxearekin, baina,
Edo oinez ere bai. Baina... Zetorri zarete? Elurra Bera. Bakarrik bera. Ez me caído dos veces. Bitan. Erori zara? Bai. Eta kulturarlora salto, 34 urte dira Maurizio Aldeiturriaga pandero jotzailea hiltzela. Bere omenez egin dute aire dokumentala Gentzane Martínez de Osabak zuzenduta. Maurizia bezalako emakume indartsu eta kementsuek egindako lana askotan ahaztua izan da emakume izate hutsagatik eta emakumearen askatasuna oso mugatua zen garai batean gizonak ordezkatu zituen Euskal Herriko plaza nagusietan kantatuz. Aupa Maurizia! Maurizia izan zen, pentseizu ez, gerra osteko errepresio sozial, kultural eta ekonomiko hortan, izan zen emakume euskalduna, emakumea euskalduna, eta baserri mundutik zetorren andra bat, ez, eta gainera taula gainean jartzen zana, ziurrenik gizonen plaza hartan, ez, referente bat guretzat, gaur egun, ez. Ni Maurizio Aldeiturriaga naz. Seberion jaioa, egien jaioa. Nire eta bederatziron da lauen jaioa, urrien, 22 jaioa. Jagur Seberio herria, jagur lagunari, agur rosa baiziko da primo primari, agur abade jauna, tane barra bari, agur aite eta jamai agur guzti hori, agur aite eta jamai agur guzti hori. Aupa Maurizia! Eta musikan Sara Azurzak bere album berriaren bigarren aurrerapena argitaratu berri du. Diskoari izena ematen dion abestia da eta dantzagarriena dela adierazi du abeslariak. Abestiarekin batera ere bideoklipa atera du. Eta horrela heldu gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.